esaten lana asko. Egia da, ba, jende asko ari dala lanen, bai guraso, irakasle, herritarrak, ordu, bueno, errexago juten da, baina gaina buka eraldea nabari da lana. Horre, besta irikia da, lan aldetik jende asko beharko du, baina, bueno, herritarra prest daude, gurasoa prest daude, ordu, egin daiteken zerbait da, eta gero espero dana da, ba, inguruko jendea mugitzea. Hombre, gurasoentzat eskola txikiak eta herri eta auzoetan eskola txikiak edukitzea, almena izatea da herria bizirik edukitzea. Holako eskolari gabe ez dago herririk, gure belaunaldiak hemen ez da geratzen eta orduan herria epeen motzean jendez gabe geritu bezan. Horregatik egin behar duguna da nahi baita bidania goiatzen eta beste herri askoetan eskola txikiak babestu, lagundu eta holako jaiak helburu horrekin egiten dira. Bueno, festa hau da lehenengo aldarrikapen bat, ez? Eskola txikiak gauza ahul bat dira, herri txikiak gauza ahul bat gera, eta orduan inbar dugu, esan hemen gaudela, egin garrantzitsuak gerala eta herriak, herri hauek aurrekin eta bizirin nahi ditugula, ez? Eta hori ja berez arrazoi nahikoa da ospakizuna egiteko, aldarrikapena egiteko eta jaia egiteko. Ikasturte honetan 52 ikasleekin gaude eta bertan mantentzea espero dugu momentuz osasuna, osona, eta lanen egitzela. Ba, disko honetan grabatu ditugu abesti pilo bat esan dezun bezala, bertan beraiek bidania goiatzeko Txinkorta eskolako aurrek grabatu dituzte abotsak, daude abesti pilo bat, baina bereziki abesti bat beraiek egin dute. Txinkorta bertxotan izena du eta oso abesti alaia eta polita da. Ba, noski, umei asko gustatzen zaie antzerkia, asko gustatzen zaie kantatzea, eta horregaitik egin dugu, proposatu genien beraiei umei, eta oso antzerkizaleak direnez, ba, esan genoko segiko dugu horrelako diska bat, beraiek oso pozik egon dira, inoiz ez zuten diska bat grabatu, eta gu ere beraiekin oso pozik egon gara. Ba, diska hau beraien Txinkorta eskolako web horrian erosi daiteke, gero ere zuzeneko emanalditan egongo da, eta ba, beraieke Txinkorta eskolak badaukat dendatxo bat, eta bertan erosi daiteke. Orkezpen ekitaldea larumat arratsaldean Bilagunako gurea aretoan egingo da, eta bezala gonbitapena luzatu bai umei eta frunumei. Hori da, umei eta gurasoei, umei lagunduko dienei, gurasoei esan ere, noski, eskola txikiei laguntzeko dela, beraz, animatzeko, baina gurasoentzako ere oso polita da. Oso polita da, ez dira espertuko, parra gure asko maten duten ekintzak daude, musika Txinkorta eskolako aurrek ere parte hartuko dute. Orduan Bilabonan, arratsaldeko 5:00 larun bat honetan, gurea zineman izango da. Eta ba, laguntzeko. Etortzeko gurekin ikustera eta oso ondo pasako dutela.